Vale, oso ondo. Bueno, 2021ko ekainaren 8an, arratsaldeko 7etan, ohiko osoko bilkura ospatuko dugu hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan daukagu, Ainhoa Larrañaga Garitagoitia zinegotziaren kargu hartzea. Beraz, bueno, ongi etorri Ainhoa, Eskerrik asko, baina bigarren abizena txarto dago, Iturriaga Goitia da. Iturriaga Goitia. Bale, zuzenduko dugu, parkatu. Vale, bueno, bigarren puntura ingo dugu. Onartu ala badagokio 2021ko, bai? Gure partez be ongi etorria Ainhoa, Eskerrik asko. Ondo. Vale, bigarren puntuan... Lo mismo digo, bienvenida. Gracias. Beste ongi etorririk. Vale, bigarren puntuan, onartu ala badagokio 2021ko martxoaren 31ko akta. Aktaren inguruan aipamenik edo. Vale. Espadeko aipamenik bozkatzera ingo dugu. Aktaren aldeko bozkak. Hau batez onartu egiten da. Hirugarren puntuan, 2021ko martxoko eta apirileko alkatetza dekretuen berri ematea. Dekretuen inguruen galderarik edo dekozue. Bai, bueno, guk galderak baino kezka batzu dugu, baina gerorako galdezketarako itxiko dugu, ze dekretu bat baino gehiago bateratzen dabe kezkak, eta orduen aprobetxoko dugu galdezketan, galdera pare bat egiteko. Baina bai, martxoko dekretuetan, lehenengo balio gabetuta agertzen da, eta jakite segatik balio gabetu dan, ero zer dan, ero zein dan. Segurenik errakuntza bat edo gongo zan, eta bueno, balio gabetuta geldituko da, baina ez dakite ze arrazoi izan daiteken, hori galdetuko dugu. Baina normalean igual ipintzen zaio zenbaki bat dekretu bati, eta dekretu hori igual balio gabetuta gelditzen da, galdetuko dugu. Bestik ez. Dekretu ninguruen hori. Vale. Laugarren puntuan, 2021ko lehenengo hiruhilebetekoaren kasu honetan ordainketa epearen inguruan berri ematea. Eta batzordetik pasatu gendun, uste dut ez banaz erratzen, bai. Bataz bestekoa, 16,46 egunetan kokatzen da. Ez badeko zuen galderarik, hurrengo puntura ingo dut. Hurrengo puntuan, lehenengo kreditu zenbakidun aurrekontu aldaketaren berri ematea. Eta hor, badakizue, kitapena, 2020ko kitapena eginda gero, lehenengo kreditu txertaketa edo izaten da. Nolabait konprometituta dagozan kredituena izaten da, txertaketa hori, eta hor, hainbat partida,
txertatzen dire, 811.000 euroko kopuruarekin, eta, nabarmenenak edo aipatziarren, kontatuko ditut, gainetik, behintzat, zeintzuk iratekeen, hor, batez be, guz partida holan esanguratzu batzuk, 392.000 euro oka zengotita bidezarra, oinezko eta bizikletentzako egokitzeko edo, eta bakizue, hor Foru Aldundiaren dirua dala euneko unean, kasu horretan 392.000 euro horiek. Gero bestetik ditugu 191.000 euro auzobideetarako, eta hor batez be bi ekimen edo gauzatzeko, alde batetik Anporta Olaburu auzobidea konpontzeko, eta bestetik, dala hilebetetxo edo, pasagendun lurralde batzordetik, San Pedro Txiki Anporta, eta Olaburu sarriko eskoletarako sordan bideak eta konpontzeko, oinez bideak konpontzeko. Gero beste aipamen bat, 57.000 euro oinezte horratzen sistema herrik eraikuntza desberdinetan instalatzeko, beste 17.000 euro bide publikoen inventarioari ekiteko, eta argiteri publikoa Padure zubirrementari bide horretan instalatzeko 53.000 euro. Eta bukatzeko beste 11.000 euro lorategi botanikoa hemen Jauregiko lorategi botaniko bihurtzeko. Adierazgarrienak. Hori pasatu gendun batzordetik eta izango litzateke berrien batea. Galderarik edo epamenik egitea, zuen? Ez. Seigarren puntuan, bigarren zenbakidun aurrekontu aldaketaren berri ematea. Hor, erratzen, espedientekaz, litzateke ohizko lurrak eta ribasoak kudeatzeko hobekuntza funtzioan dukogun diruaren nola baiteko zehaztapena. Eta hor 74.000 ditugu hobekuntza funtzean eta hiru partidetan banatuko litzateke diru hori. 30.000 euro bertako basoa berreskuratzeko, bitxiturak eta bideak eta seinaleztapenak eta barrak bideratzeko, gero erosketak egiteko edo jarraitzeko, 26.000 euro inguru, eta azkenik 18.000 euro ohizko erabilera publikoko mendiaren antolaketa plana eguneratzeko. Bide batzordetik pasa gendun, eta esan bezala, horretara 74.552 euro lirateke txertatzen direnak aurrekontuan kasu honetan hobekuntza funtsetik eratortzen direnak. Horre aipamenik. Ez badago ezer, aurrengo puntura junguna. 7. puntuan, 3. kreditu zenbakidun aurrekontu aldaketaren berri ematea. Eta horrengoa, litzateke, Eusko Jaurlaritzatik ingurumen sailetik jaso dugun diru laguntza aurrekontuan txertatzea. Orotara
117.000 euro lirateke, bi proiektu jorratzeko, bi lineetara aurkeztu gendu zen proiektuak, alde batetik ondare naturaleko hildora, eta bestetik klima aldaketarako hildora. Labur bilduta, bata kokatzen da Legaño aldean eta bestea Oizaldean. Legañoko basoan, bi erakunderekin batez ere elkarlanean, basoa fundazioa eta arantzadirekin elkarlanean, jorratzen dire edo planteatzen dire bi ekimen hau. Esan bezala Legañon, alde batetik erreka ertz guztia pixkat leheneratzea, bertako errekartzeko arboladia berreskuratzea, eta horretarako azkenengo hilabetetan badakizu ibili garela pixkat errekaertz guztiak garbitzen, lehenako ahortuetako txabolak eta desegiten eta bertatik sastrakak eta zaborrak ataratzen, eta proiektatzen da ingurua berlandatzea errekartzeko arbolekaz. Lehenengo landaketatxo bat eginda, eremurik zailenean, agian kutsatuenean, eta eremutxo hori berreskuratuta dago, baina proiektuak bestelako erreka ertzeremuak aurreikusten ditu. Gero bestetik landarin baditzaileak prozesu parte-hartzaile baten bitartez pixkate formakuntza saioak eskaini herritargoari eta ume eta gazteei, eta bestetik auzolanean landare horiek erradikatzen edo kentzen joatea. Proiektuak berez 2 urtetarako dire, bi urteko iraupena dute, eta bestalde Legañon ere aurreko urteetan egindako berlandaketei indartze puntutxo bat emateko, aztertu nola hasi diren landatutako arbolak, eta utxuneak dagozan lekutan arbola gehiago landatu. Eta bestetik pago motxak edo mugarratuak deitzen direnak, gure kulturaren parte direnez, horiek ere berreskuratu, gazte berritu, eta divulgazio lan bat egin herritarrekin batera. Pixkate azaltzeko, nolako garrantzia deuken, zuhaitz mota horiek gurean eta izan duten gure kulturan. Hori Legañori dagokionez eta hori zen, batez ere aurreko urteetan egin ditugun lurrerosketetan, lur horietan berlandaketak egin, bertako basoa berreskuratzeko, hainbat hektarea dire landa berrituko direnak, eta bestetik erositako partzela baten ere pago mugarratuak edo motxak ditugu, eta horietan ere lan teknikoak egin, gazte berritu, eta divulgazio lana bideratu. Esan bezala, bi linea horiek dire. Ez badago lan kalderarik, pintura gona. 8. puntua, laugarren kreditu zenbakidun aurrekontu aldaketaren berri ematea. Eta hobe batzordetik pasa gendun, gerakinetik txertatzen dire 18.350 euro orotara, 40.000 euro bide publikoetarako, partida horretan sartzen dira espaloi konponketak eta bestelakoak, beti ere hori bide publikoekin erlazionatuta. Hurrengo partida litzateke proiektutarakoa, 25.000 euro gehiago txertatzen dire partida horretan,
Horre ikusitako lanak batez ere ziren zera matza berriz beitea inguru horretako irisgarritasun plana eta bestetik legainoko ere. Eta tartean bestelako lan batzuk martxan jarri ditugunez, aipatu genituen, herriko argiteri publikoko 23 kuadroak aztertu eta egokitu gaur egungo araudietara eta hobekuntzak planteatu ere. Gero, dugarren partida litzateke, enplegu plana edo kasu honetan enplegua sustatzeko diru laguntzak ahalbidetzeko, 50.000 euro txertatzen dire horretarako, eta bukatzeko berrizko merkatari elkarteari zuzendutako diru laguntza, diru gehiago hornitzeko. Aurreko kanpainan soberan gelditu ziren 3.350 euro horiek aurtengo kanpainari txertatzen zaizkionak. Horretara, esan bezala, 18.350 euro txertatzen dire gerakinetik. Hor, galderarik edo? Badago galderarik, pasatuko gara urrengo puntura. 9. puntuan egongo litzateke berri zen enplegua sortzeko diru laguntzak onartzea. Orain aipatu berri ditugun 50.000 euro horiek bideratzeko. Eta, pineko iskat eragur biltzeko. Egoko naz. Esan bezala, enplegua sortzeko diru laguntzak lirateke, egia da eta hori komentatu dugu, bizi berriz suspertze planean jasota genitula pasadan urtean 50.000 euro, hasikerako pentsakera zala zuzenean kontratazioak udaletxetik egitea, baina hobeto hausnartuta pentsatu gendun egokiagoa litzatekela diru laguntzak bideratzea enpresei eta horrela agian sortuko liratekeen lanpostuak iraunkorragoak liratekeela eta enplegua benetan sortzeko aukera gehiago emango ligukela sistema honek. Orduan plantamentu berri honek urrengoa ezartzen dau diru laguntzak lantokia berri zen duten enpresei zuzenduta egongo litzateke alde batetik, eta beti ere aldi baterako kontratu bat, behin betiko kontratu bihurtuz gero, edo lanaldia gutxienez 50%koa bihurtzen badute kontratu bat edo norbait kontratatzen badute, 50%ko lanaldi horretatik gora 6 hilabeteko iraupenarekin. Eta kontratazioak urtarrilaren batetik abenduaren 31 bitartekoak izan beharko lirateke. Eta beste hildoa litzateke enpresa ekimen bat gauzatzen duten langabetuei ere diruz laguntzea. Eta hor aurreikusten dire diru kopuru batzuk. Diru kopuru horiek hurrengoak lirateke. Aurkitzen dodan. Laugarren orrialdean uste dela. Hori da. 4.000 euroko laguntza, esan bezala, 2021ko urtarrilaren batean
langilea 55 urtetik berako gizona bada edo diru-sarrerak bermatzeko legeak araututako laguntzarik jasotzen ez badau. 5.000 euro langilea emakumea bada edo 55 urte edo gehiago gizona bada, edo diru-sarrera bermatzeko legeak araututako laguntzak jasotzen baditu. Eta azkenik 6.000 euroko laguntza sortu berri diren negozioetarako, horien gastuak jarduerazi eta hurrengo 6 hilabetetan ordaindu beharko direla. Eta orotara topea litzateke 11.000 eurotakoa. Hor gerta daiteke, bi kontratazio ematea, gehiengo eta bi kontratazio enpresa baten bitartez, 4 eta 5.000 euro bitartekoak, 10.000 eurora helduko lirateke, edo bestelan adibidez, hirugarren kasu hartuta, 6.000 euroko laguntza jasotzea enpresa sortzeko edo martxan ipinteko, eta enpresa sortuta gero, edo sortzeaz batera, langile bat kontratatzen badute. Gehien jota 5.000 euroko laguntza litzateke lehenengo kasuan, 5 eta 6, 11.000. Zeatik 11.000 euroko tope hori. Gero bestetik, erroldatuak izan behar dire, baina, batzordean komentatu behar duen moduan, jarri den esaldia hurrengo litzateke. Kontratatzen direnak, zein ekintzaile sortzaileak, berri zen erroldatuta egon behar dute, deialdi hau boletinen argitaratzen den eguna baino lehen, eta diruz lagundutako hilabeteetan. Pixkate zehaztapen hori ezartzen da, eta gero azkenik, zerean, eranskinetan, txertatzen da, ez da legeak horrela agintzen duen, hau da, konbenioak eta bete behar direla, enpresen egin behar bat da, legez, dago jasota hemen. Hitzarmenaren izena, deklaratzen dela, adierazten dabela, sektoreako hitzarmena aplikatuko zaiela biharginei, hitzarmenaren izena, argitaratu den aldizkari ofiziala eta argitalpen data. Kontrolpean izateko gai hori. Eta labur bilduta hori litzateke. Ez dakit horre epamenik edo egitea nago zuen. Bai, gure lehenengo esan, gure lehenengo asmu etzala olako diru laguntza linea bat sortzi, ez? Gure gendun enplegu publiko sortzeko plan bat, berrezen, baina, bueno. Gero egize da, diru laguntza linea honi gure aldaketa batzuk, gero gure proposamoen batzuk egin jako zela, eta, ondo ikusten dugu, ez? Baina, eta aipatu zu konbenizmena, egize da hor jartzen dagoela, baina igual esklusio arrazoietan be jartzi etzan txarto gongo, eta igual faltan botatzen duguna da, aipatzi hor esklusioetan be bai, bekak ez direla diruz lagunduko, edo praktikaldian dauden kontratuak ez direla diruz lagunduko. Hori baino ez. Eta zalantzak argitzeko, oso zalantza izpirik ez daiten gelditu. Badakit ez dela hori helburu eta kontratu horrek laguntzi ez dela helburu. Horregatik, koletilla moduen agertzen bada, igual, hobeto. Eta ezean inok zalantzarik eukin. Bai, hor batzordean idazkari kontortzaileak azaldu duan, legalki berez hitzarmenen gai hori enpresek bete behar dutela, eta berez ez dago gazetan
jaso beharrik, baina, bueno, jaso dugu behintzat, zer hori ez da. Eta bueno, bestearen kasuan, azkenengo aipatu duzun kasu horretan, beken inguruan, bueno, ez dakit, nahiko argi gelditzen da zer diruz lagunduko dugu, baina ez dakit garainezuk zelan ikusten duzun hori txertatzearena edo beharrezko litzateke juridikoki, gure buruak babesteko edo... Batzordean emandako arrazoi bera uste dut dala kasu hau. Esan nahi dut, uste dut beka kontratuak ez direla sartzen kontratazio honetan, alandabe jaso nahi bada ez da legez kontrakua, ez ezebez jaso alda. Ez direla espreski jaso alda, ez direla diruz lagunduko beka kontratuak eta bar, baina bueno, ez lirateke eman bihar oin dagoen moduan egonda, bale, araudia. Baina, bueno, jasotzia ez dua kontra, ez legez kontra, ez ezebez. Azpimarratzea bakarrik izango zen. Bale. Ez dugu asorik jasotzeko. Ez markatu horren. Hori da eskatzen duguna, eta konbenioaren esan duzue, egia da, konbenioa berez bete beharko litzatekela, baina egia da bebai, enpresa batzuk baliatzen direla, eta nahiz sektore baten lan egin beste konbenio batzuk aplikatzen direla, eta hori jasan izan dugu batzuk, orduan gertatzen da. Orduan jasota gelditzea ez dugu txartik usten. Ez da... Bai, ez dugu problemarik hori jasotzearekin, txertatuko dugu garaine ondo da ditzuzu, salditxo bat, hori zehaztuz eta... Bai, zartuko dugu. Aurrera ingo dugu. Bale, diru laguntza oinarri hauen aldeko boskak. Aho batez onartu egin da. Margarren puntuan dugu 2021 transferentzia erazkinaren aldaketa onartzea. Eta, hau egongo litzateke erlazionatuta lehen komentatu dugun diru txertaketarekin. Jakin badakigu, kasu honetan dagoela transferentzien erazkin bat aurrekontuetan onartzen dana, eta bertan egoan zehaztuta berrizko merkatari elkarterentzako zehazten zirala eta 5.000 euro, eta txertatzen zaizkionez 3.350 euro gehiago, eranskina egokitu egin behar da. Eta horretara, 28.350 euro ezarriko lirateke elkartea diruz laguntzeko. Guk honen alde gauz. Baina bai botatzen dugula faltan elkarlana, botatzen dugu faltan informazio zuzena jasotzie, eta ez medio ez formaletatik enteratzie, eta hori da faltan botatzen duguna. Berez alde gauz, eta alde boskatuko dugu, baina jasotzea nahi dugu, hori elkarlanerako prest gauzela, eta informazioa zuzena nahi dugula. Bai, hor komentatu zen duen nahi zen dutela zera, txostentxoa bidali zaizue espedientea, nago erratuta, baina egia da lanketa gehitxoa biko da bela,
oin 3. kanpaina be bukatzear dago, eta datuak eskatu dodaz be bai, bale? Danak bateratute be bidaltzeko zuei, bale? Eukiteko argita garbi, kanpaina desberdinetan, zein izan den, batez ere, bonoen ingurukoa, eta, bueno, gero, merkatari elkarteak planteatzen dituen ekimenak, logikoki, 2021. Urterako, batzuk egia da, eurek publizitatu dituztela, eta batez be dire sosketak eta horrelakoak. Baina, bueno, hori be, pasako dizuegu. Bueno, aldaketaren aldeko bozkak. Aho batez onartu egin da. Pasatuko dugu. Vale. 11. puntuan, 3/2021 espediente onartzea, aurreko ekitalditik hartutako konpromisoak. Eta hor, komentu genuen batzordean, egoazala faktura batzuk berandu heldutakoak, ekosue, editorial Iparragirre, 350 euro, eta gero esgaeren fakturak, bale? Azken honerotara, 387,48 euro dire. Arire, zozek komentatzeko edo nahi duzue. Bale, bozkatzera ingo dugu. Aldeko bozkak. Zazpi, EAJ-PNV eta PSOE. Abstentzioak. Danak, bai. 3, EH Bildu eta Podemos. Gehiengo oso onartu egiten da, barkatu. Hamabigarren puntuan, Sabino Bikanditzebarria jaunak aurkeztutako alegazioa SSTkoa eta Ito Industrial de 33-35 urbanizatzeko proiektua behin betiko onartzea. Lurralde batzordetik pasa gendun, agian, nahizta zera luze samarra izan, igual dagokit irakurtzea, ze azken oso teknikoa da, eta pixkate aurrekariak zeintzuk diren, eta gero bestetik, ze erabaki hartzen den. Edo, ez dakit nahi badozue, edo egiten dugu zuzenean bozkatzera, baina, nik uste dut konbenigarria dela, irakurketatxo bat egitea. Vale. Bueno, aurrekarietan, lehenengo aipatzea, 2008ko irailaren 16an, Garita SL enpresak, Ito Industrial de 33-35 zenbakidun urbanizazio proiektua aurkeztu zuela tramitatzeko. Bigarrena, 2008ko urriaren 26an, Udal Arkitektoak dokumentuaren aldeko txostena egiten duela, plangintzaren hirigintza zehaztapenetara egokitzen zelako, 30. artikuloa, eta lurzoru eta hirigintzari buruzko legeria betez, eta guzkion artikuloak, 3. 2008ko 31/12 alkatetza dekretu bidez, hasierako onarpena ematen zaio Ito Industrial Depo 33 eta 35 urbanizatzeko proiektuari. 4. Indarrean dagoen araudien aurreikusitako izapideekin jarraituz, boletinean eta tokiko bi egunkaritan argitaratzen da. 5. Dokumentoa jendaurrean jartzeko ezarritako epean, Javier Landaluzek Etxebarria jaunak idatzita sinatutako idazki bat aurkezten dau.
bertan informazio publikorako eskubideen oinarrituta, urbanizazio proiektuaren hasierako onarpenaren beste iragarki bat egiteko eskatzen du, eta ez bazaio gutxi, hirigintzako espedientea eta eremu horretara sartzen. Ez bai da aurrez ezarri kontsulta eguna eta badakizue pandemiarekin, indik inora herritarrei zaiela galarazi espedienteak eta ikuskatzea, baina bai aldez aurretik kontsulta eguna eta ordua jarriz, ezta? Hori da komunikatzen dena. Aurkeztutako idazkia ikusita, 2020-2021 alkatetza dekretu berri bat egiten da, aurkeztutako alegazioa ez onartzeko, eta osasun segurtasun arrazoiengatik espedientea kontsultatzeko ezarritako protokolaren berri ematen zaio. Dekretu berria ikusita, Francisco Javier Andaluz Etxeberria jaunak, 2008ko abenduaren 31an, beste alegazio idazki bat aurkezten dau, eta bertan jendaurrean jartzeko boletinen beste iragarki bat egiteko eskatzen dau. Iragarki horretan administrazio espedientea eta urbanizazio proiektua interesdunen eskura daudela adierazi zen, udal instalazioetan eta udalaren web orrian. 8. aurkeztutako idazkiari erantzunez, 2008ko 2025 alkatetza dekretu berri bat egiten da, aurkeztutako idazkia partzialki onartzen duena. Udalak zedatutako protokoloekin informazio publikoa eskuratzeko eskubidea urratzen ez dela ulertu arren, interesdunei jendaurrean jartzeko epea 7 egun baliodunez luzatu egiten zaie, erabakia boletinen argitaratu eta hurrengo egunetik aurrera. Horretarako ezarritako epean, kasu honetan, Sabino Bikanditze Barria jaunak alegazio bat aurkezten dau, proiektuaren hasierako onespenarekin ados ez zegoela adieraziz, izan ere urbanizatzeko jarduketaren eremuan, lehendik dagoen eta kutsatuta egon daitezkeen lurzoruen inventarioan, sartuta dagoen industria pabiloiak okupatutako partzelaren zati bat hartzen da belako. Horren harira, aurkeztutako alegazioari erantzunez, Eusko Jaurlaritzako ingurumen administrazioaren zuzendariak txostena egiten du 2021ko otsailaren 11an, eta bertan ondorioztatzen da Aito Industrialdea 33-35 urbanizatzeko proiektuaren hasierako onarpena ez dela sartzen lurzoruaren kutsadura prebenitzeko legearen uztailaren 2025ko 4/2015 legean, 23. artikuluan jasotako zein kasutan ez bai da betetzen aldez aurreko lurzoru adierazpenean aurreikusitako ingurua barrik. Beraz, aurreikusten da, ez dela zetan bete behar hori, ezta? Hori da Eusko Jaurlaritzako ingurumen zuzendaritzak bere txostenean adierazten duena. Gero, 2021ko maiatzaren 11, Bizkaiko Foru Aldundiko Azpiegitura eta Lurralde Garapen Sailaren 2021ko maiatzaren foru aginduaren kopia jaso zen, horren bidez, Industrias Garita SLri, Aito Industrialdeko 33-35 partzelak, urbanizatzeko obrak egiteko nahitaezko baimen sektoriala ematen zaio, beti ere aipatutako foru aginduan ezarritako baldintzak betetzen badira. Gero, 2021ko maiatzaren 12an, ingurumenaren kalitatearen eta ekonomia zirkulararen zuzendariak egindako ebazpen proposamen kopia jaso da. Horren bidez, Industrias Garita SLri baimena ematen zaio, eraikuntza arrazoiengatik materialak ondaetzeko berrizko udal mugarteko Aito Industrialdeko 35 zenbakian dagoen kokagunean, ekainaren 25ko 4/2015 legean araututako prozeduraren esparruan eta lurzorua eskutsatzeko eta kutsadurei aurre egiteko baldintzekin eta eskabiderekin bat etorriz. 13. maiatzaren 13an, udal arkitekto txosten bat egiten du,
Txosten horretan, Sabino Bikandi Etxeberria jaunak aurkeztutako alegazioa eta Eusko Jaurlaritzako ingurumen administrazioaren zuzendariak emandako erantzuna ikusita, komenigarritzat jotzen da Sabino Bikandi Etxeberria jaunak aurkeztutako alegazioa ezestea, aurkeztutako urbanizazio proiektua izapidetzea eta onartzea ez baita sartzen lurzorua prebenitzeko eta kutsatzeko legeak ezarritako artikuluan jasotako kasuetan. Gainera, txostenean adierazten da, Industriaz Garita SL-ek nahitaezko baimenak dituela honako hauek emanak. Hor zehazten dire zeintzuk diren, gero hurrengoa litzateke eta hori hau guztia kontutan hartuta, hurrengo erabakitzea planteatzen da. Lehenengoa, Sabino Bikandi Etxeberria jaunak aurkeztutako alegazioa ezestea, urbanizazio proiektuaren hasierako onespenerako ezin baita eskuz aldez aurretik lurzoruaren kalitatearen adierazpena egitea, bigarrena, 33-35 zenbakidun urbanizazio proiektua behin betiko onartzea, Udal arkitektoren 71/2021 zenbakidun txostenean jasotzen diren baldintzetan, eta hirugarrena, Eto Industrialdea 33-35 urbanizatzeko proiektuaren behin betiko onarpena jakinaraztea espedientearen sustatzaileari eta interesdunari errekurtsoak eskainiz. Hori litzateke jasotzen dana kasu honetan erabaki honetan. Ez dakit, aipamenik edo egitea nahi dozuen. Bozkatzera orduan. Aldeko bozkak. 7 EAJ eta parkatu, eta PSOE. Abstentzioak. 3. EH Bildu eta Podemos. Gehiengo osoz onartu egiten da. Hurrengo puntua. Podemosek aurkeztutako mozioa kalean dauden pertsonen eskubideak defendatzeko. Hor David, zurea da hitza. Gracias. Bienvenida, Ainhoa, que antes no se me ha oído el audio. Bueno, en principio presentamos una moción para la defensa de las personas en calle. Voy a hacer un pequeño resumen por no leer todo lo que presentamos para que sea un poquito más rápido, ¿vale? Cabe recordar que el Ararteko, en su recomendación general del 2020 a 5 de junio, instaba a las administraciones públicas vascas a cumplir las directrices de la Estrategia Vasca para las Personas sin Hogar, para que las personas que viven en la calle sigan disponiendo de un alojamiento adecuado y de atención social. También los movimientos sociales y entidades del tercer sector que trabajan con las personas en calle vienen denunciando la falta de recursos residenciales como centros de día y albergues de noche para la atención de todas las personas en situación de la necesidad en la comunidad autónoma. Los municipios son los titulares de obligación de prestar estos servicios residenciales, que no están siendo suficientes para poder hacer frente a la cobertura de las necesidades que manifiestan las entidades sociales. Según los datos del cuarto estudio sobre la situación de las personas en situación de exclusión residencial grave, del Centro de Documentación y Estudios del SIS se observa un aumento considerable del 2012 al 18, que es el último estudio publicado, siendo que casi se duplica el número de personas entre 2016 y 2018. La pandemia y su consecuente crisis sanitaria, social, económica, ha golpeado a todos los sectores de la sociedad y muy especialmente a las personas más vulnerables, especialmente a quienes no disponen de un lugar donde vivir. Desde las instituciones tenemos que hacer frente a esta dura realidad ahora más que nunca y responder adecuadamente al reto que nos enfrentamos. En consecuencia, nuestro grupo propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. En primer lugar, instar al Gobierno vasco a que realice un nuevo plan estratégico de servicios sociales que dé continuidad al caducado Plan 2016-2019. Instar a la Diputación Foral de Vizcaya a que realice un diagnóstico sobre el sinhogarismo y adecúe sus recursos y prestaciones a la realidad en la que se encuentra el territorio. Instar a la Mancomunidad de la Merindad de Durango
En este punto queremos hacer, entendiendo que han sido mancomunados los servicios sociales, es por lo que instamos a la mancomunidad en lugar del ayuntamiento, que proporcione información acerca del despliegue efectivo de los servicios del decreto de cartera de servicios sociales a la fecha actual, así como a comprometerse en el plazo de un mes a presentar un calendario de planificación para el desarrollo de los servicios pendientes de desplegar, asignando los recursos que sean necesarios y, en su caso, ampliando la partida presupuestaria. Instar a la mancomunidad a realizar una evaluación participativa con las personas usuarias de los servicios sociales antes señalados, en el plazo máximo de un año, que venga complementada con los datos cuantitativos de las memorias de acción social anuales y se evalúe la calidad, el grado de satisfacción de las personas usuarias y la efectividad de la atención prestada, entendiendo por efectividad la suficiencia de los recursos disponibles, las demandas no atendidas y la eficacia de las demandas atendidas con los recursos disponibles. Instar a la mancomunidad de la Merindad de Durango a establecer criterios claros y una acción directa para el impulso del empadronamiento social. También el Pleno del Ayuntamiento de Berriz quiere, por último, poner en valor el trabajo que realizan las entidades y colectivos sociales de nuestro municipio y se compromete a seguir trabajando conjuntamente. Por parte de H. Bildu hemos recibido varias propuestas y aportaciones para esta moción, pero no nos ha dado tiempo a poder analizarlas, pero nos comprometemos a estudiarlas y modificar las partes que sean consensuadas. Si el equipo de gobierno quiere aportar o a participar de esta moción, podemos posponer la votación. De lo contrario, si así lo quieren, podemos realizar la votación. Guk gauza batzuk argi dukoguz, eta, eztabaida izatekotan, bai, egia da gure artekoa berrizeko udal moduan izan beharko gendukela, baina berez uste dugu esparrua litzatekela mankomunitatea, eta mankomunitatean gai hau tratatzea, ez da, oso arraro egiten zaigu, mozioa aurkeztu zenutenetik, eskualdean eta mankomunitatean gai hau ez islatzea, dakigunetik ez da islatzen da bilkura honetan, baina ez dagokion erakundean. Eta aukerak badaude, ze alderdiak ordezkatuta daude bertan, hori aipamen gisa. Eta gero bestetik, bai, komentatzea, mankomunitateari eskatzen zaizkiola hainbat kontu, eta jakin badakigula pandemia sasoian, eskualdean badaukagula zerbitzu bat, kasu honetan gabeko arreta zerbitzua etxe gabeentzako, eta zerbitzu hori indartu egin da, hirugarren sektoreko erakunde batekin, erakunde horren bitartez, Gurutze Gorriaren bitartez, Jaurlaritzak finantzatutako 2 errekurtso gehiago jarri direla, Izurtzan eta Durangon, eta berez, iraunkor moduan mantentzen dirala. Hori aipamen gisa. Gero bestetik, komentatzea egunekoa, gelditzen dela martxan ipintea, eta bai aipatzea bai, udal kompetentzia dela, baina jasota dagoela nola landu behar den gai hau, eta kasu honetan eskualde bezala landu beharreko kontu bada, eskualde bezala hitz egiten dugunean karterari edo gizarte gutunari dagokionez, eskualde hartzen da Lehartibai, Durangalde, Zornotza eta Ermu. Eta kasu honetan, eguneko arreta zerbitzua etxe gabeentzako jartzeko, Ermuko udalak hartu ebala baiteko konpromesua gai hori jorratzeko. Hor tartean dagoela gai hori eta lantzen ari direla, eta guztion artean lotzeko kontu bat litzatekela, ez bakarrik mankomunitatearen gai bat. Mankomunitatean bai eztabaidatu beharko litzateke gaia, eta baliabide hori nola jarri ahalik eta azkarren, eta Ermuko udala horretaz arduratu
bada, edo konpromesu hori hartu bazuen, hori bideratzea, ezta. Datu batzuk matearren, eta gero erroldatze sozialaren inguruan, mankomunitateak bai aplikatzen du erroldatze soziala, hori jakin badakigu ere, teknikoek horrela adierazi digutelako gure galdeketaren ostean, eta berez erroldatze sozial hori gauzatzen da, beti ere bermatzen bada gizarte gizarteratze prozedura baten sartzen badire pertsona interesdunak, erroldatu nahi izatea nahi duten pertsona horiek gizarteratze prozesu baten sartu behar dire eta jarraipen bat deukie. Banakako plangintza bat egiten zaie eta banakako jarraipen bat izaten dute. Beraz, kontu horiek bideratzen ari dire, beste batzuk agian beste ritmo baten, baina uste dugu lanketa badagola eta eztabaida berez mankomunitatean eman beharko gendukela. Beraz, guk zentzu horretan ez dugu onartuko planteatutakoa. Hori da gure iritzia. Guk onartzen dugu deporarik ez dela egon lanketa behar bezala egiteko, eta faltan botatzen dugu agian puntu batzuetan, batez be, lehenengo puntuan eskarian zehaztasuna igual, baina honako gauzetan eskazanean beti egongo gara alde, eta kasu honetan bai. Naiz eta gureak ez egon jasota momentu honetan, etorkizunen jasotzen badira ondo, eta bestela alde bozkatuko dugu eta kitxo. Mozioaren aldeko bozkak? 3, Podemos eta EH Bildu. Abstentzioak? 1, PSOE. Kontrako bozkak? 6, bertan bera geratzen da. Hurrengo puntua. Hamalaugarren puntua, Podemosek aurkeztutako mozioa turismo virtualeko bulego bat sortzeko. Bueno, desde Elkarrekin Podemos presentamos esta moción para la creación de una oficina de turismo virtual. La pandemia nos ha enseñado a valorar nuestro entorno. La desescalada tras el confinamiento hizo que los berritarras y las berritarras comenzáramos a pasear por lugares por los que algunas personas del municipio llevaban años sin pisar. Redescubrimos nuestro pueblo, sus caminos, sus calles, sus montes. Poco a poco se han ido cerrando y abriendo las puertas de los municipios vascos, pero nos hemos pasado meses sin poder salir de Euskadi, incluso sin poder salir de la provincia. Así es como muchas vascas y vascos hemos ido valorando nuestro entorno, descubriendo las maravillas que tenemos en nuestro alrededor y que pese a estar a escasos kilómetros no conocíamos. Ya no es que acudamos a esos lugares porque son los únicos sitios en los que podamos viajar, sino porque se ha generado un interés en conocer nuestro entorno, los paisajes, la gastronomía, costumbres e historias de cada pueblo. Y es por ello, en estos momentos de crisis en la que nuestros hosteleros y comerciantes están pidiendo ayudas para salir de la crisis, debemos aprovechar ese interés en conocer los municipios cercanos que se ha generado en los vecinos de las distintas localidades de Euskadi para atraer el turismo a nuestro municipio. A lo largo de la historia, Berriz ha sido un municipio que ha despertado cierto interés turístico en los vecinos de otras localidades de Euskal Herria, especialmente por su gastronomía y por los personajes ilustres de la cultura y el deporte que han dado el municipio. Sin embargo, durante los últimos años hemos ido viendo cómo se ha ido perdiendo esa atracción. Esta moción, que impulsamos desde Elkarrekin Podemos, pretende contribuir a la mejora de la hostelería y el comercio de la localidad, atrayendo el turismo
y al mismo tiempo dar a conocer el patrimonio histórico y cultural de nuestro municipio a sus propias vecinas y vecinos, que al mismo tiempo pueden servir como un ejercicio de recuperación de nuestra memoria histórica. Para ello proponemos lo siguiente. En primer lugar, crear una oficina de turismo digital, mejorando la página web municipal, ampliando la información turística que actualmente aparece en ella y actualizando el diseño de la página web para que sea más accesible y atractiva. En segundo lugar, crear una ruta turística por el municipio con visitas guiadas virtuales a través de audioguías. Se trataría de elaborar un mapa del municipio donde se señalen los puntos de interés patrimonial, histórico y cultural. En esos lugares, colocar códigos QR que al escanearlos con cualquier smartphone nos dirigiría a un audio ubicado en la web del ayuntamiento que nos serviría de guía turística. Algunos ejemplos sería, por ejemplo, en el inicio de la ruta instalar un panel con una breve historia y mapa del municipio y un código QR que al escanearlo nos dirija a un audio en el que se explique la historia del municipio y se haga una introducción al itinerario de la visita por el municipio. En el ayuntamiento, otro QR que nos dirigiría a una historia que explique el edificio, arquitectura y importancia de la localidad, así como una breve explicación de quiénes fueron los marqueses de Berry. En la Plaza Urtiaga, un código QR que nos llevaría a un audio sobre quién fue el alcalde, así como los otros 3 concejales que fueron asesinados junto a él, en un ejercicio de la recuperación de la memoria histórica del municipio. En tercer lugar, proponemos estudiar en comisión la posibilidad y viabilidad de ampliar las rutas de senderismo de la localidad. La pandemia también ha llevado a la ciudadanía a valorar el deporte y el ocio al aire libre y a desplazar a otros municipios para realizar estas actividades. Por ello, creemos importante poder ampliar los itinerarios destinados al senderismo por terrenos de nuestro municipio. Con estas propuestas, el Ayuntamiento estaría dando un impulso al turismo de la localidad, a la vez que estaría ofreciendo a los y las berriztarras conocer nuestra historia y nuestro patrimonio de una forma sencilla y accesible, y a la vez ayudaría a la reactivación económica del sector servicios de nuestra localidad, algo que llevan demandando desde el inicio de la pandemia. Por todo ello, solicitamos al resto de grupos políticos que componen la corporación municipal que apoyen esta moción que será beneficiosa para el pueblo de Berry. Vale, bueno, gure partetik lehenengo eta behin aipatzea turismoko proiektu bat lantzerakoan, eta hau ez da gure aburua, gauzak horrela dire, ez da seinalestatzea zer deukogun, produktu bat landu behar da. Produktu bat eduki behar dugu, jentea benetan erakartzeko. Eta produktu bat lantzeak dakar benetan lana. Planteatzen duzuena da, urtetan landutako proiektuaren azkenengo fasea. Azkenengo fasea zein dan? Aipatu duzuna. Hau da, seinalestapen hori nola bideratzea? Teknologia berriak erabiliz. Hori, hainbat ekimenetan jada egin dugu. Hori aipatzearren, azkenean argita garbi dago, azkenengo fasea dala produktu bat lantzen duzunean. Nola, gero hori herritarren eskura jarri. Baina lehenengo eta behin eduki behar duguna da argita garbi zer dekogun saltzeko, nola saldu dezakegun, eraginkorrenean bisitariak jaso ahal izateko. Bestelan, ez gara ezertan ari laguntzen, ez merkataritzari, ez ostalaritzari. Eukiko gendituzke, hainbat puntu seinalestatuta, baina horrartino. Euki behar duguna da produktua. Eta horretarako, eta aipatu genituen, tabernariekin izandako bileran, hainbat lanildo, labur bilduta, eta batzar hartan dakidanez, abenduaren ez bana zerratzen, Josu gogoratuko dozu, abenduaren 21 ez dakit izan zen, urteko azkenengo gunetan uste dute izan zala, bi alderdik bakarrik idatzizko proposamena eraman zuten batzar hartara. EH Bildu eta EAJ. Eta ze kasualidade, abenduaren bukaera hartan, batzar hartan, idatzitako dokumento hartan, EAJak proposatu ebala, oin aurkezten ari zarena, holan, zan bezala azkenengo fase moduan.
Gure proiektua eta gure konpromeso izan zen lurralde batzordera eramatea proiektuak idatziz, zehaztapen guztiekin, ikuspegi integral bat deukie, eta lotura bat deukie. Hasi ginen, adierazten, ezin genitzakela ibilbideak jorratu, ez badeukogu ibilbideen edo kasu honetan bide publikoen inventario bat. Herritarrak, turistak bidaliko genituzke eremu desberdinetara, bide publikoak erabili gabe, eta gero, gaur egun errealitatea hor dago, agerian dago, baserritar asko kexatu egiten dire, euren lurzoruetara sartzen dalako jentea, eremu pribatuetan sartzen dalako, errepide pribatuetatik sartzen dalako. Badakigu lehenengo eta behin, zer den publikoa eta zer ez den publikoa ezin genezake inungo proiekturik landu. Eta hori planteatu gendun, eta nolabait, martxan jarrita dago, adierazi dut lehen 2008-tik eratortzen dela bide publikoen inventarioa egiteko partida eta judikazioa. Orduan, bide hori markatuta dago. Hori da ezinbestekoa edozelako proiektu lantzeko. Lehenengo eta behin. Hori da lehenengo lanketa. Gero hortik abiatute, publikotasuna bermatute, seinaleztapenak bideratu genitzake. Edo PR berriak, homologatu egin behar direnak, gaur egungoak ez daude homologatuta, arazoa dagoz federazioarekin, PR-ak dukie araudi bat, eta hori da bermatu behar dana, lehenengo publikotasuna, gaur egun ditugun PR-etan ere, eta hortik aurrera seinaleztapen egokia. Eta, logikoki teknologia berriak erabili, zainbatetan erabili ditugun modua. Eta hori trasladatzen da webgune batera. Argi eta garbi, baina azkenengo fase moduan. Eta gero bestetik esan dudana, produktua. Ze produktu daukagu berriz moduan, herria saltzeko eta turistak erakartzeko. Eta hori da, batzar hartan, pixkat gainetik, tabernariei plazaratu geniena. Oizaldea eta herrigunea. Horiek dire gure bi proiektuak. Oizaldea eta herrigunea. Eta zertzuk egongo diren oizaldean bizitatzeko eta izunetan eta herrigunean. Eta benetan, ostalaritzari edo gehiengo bati eragingo diona da herrigunekoa. Eta landagunean dagozan ostalaritzakoei eta gainontzekoei, oiz eta landa eremuko proiektua. Baina proiektu bat eki bat duzu sentitzen dut. Gauzak horrela ulertzen doguz, eta tarteko ere egingo zaituztegu, logikoki. Bilduk eskatu eban txostena, eta lurralde batzordera eraraziko dugu. Baina ez dugu ikusten inungo lanketarik, David. Gauzak horrela dinu. Ez dugu ikusten inolako lanketarik. Lanketa atzean dago. Hausnarketa atzean dago. Eta hori da eraginkortasunez jokatzea. Proiektu gabe ezer gutxi landu daiteke. Argazkian azaldu bai, baina besterik ez. Hori da gure iritzia eta kontra bozkatuko dugu. Vale. ¿Sabes lo que sucede, Orlan? Que no nos tienes acostumbrados a dejarnos participar en la elaboración de ningún proyecto ni en la elaboración de ningún tipo de mejoramiento. No tenemos ni idea de cómo se va a hacer lo de Legaño, no tenemos ni idea de cómo se va a hacer el jardín botánico. Lo único que hacemos es intentar participar y mover una idea, presentar una idea, una iniciativa. Una iniciativa bastante sencilla. Además, acabas de decir que hay mucho trabajo que habéis hecho por detrás para el tema de los caminos y demás, que en un futuro se podrán hacer. No creo que sea tan difícil decir, bueno, David, hay mucho trabajo por detrás de una propuesta o de un proyecto así. No vemos, no vería yo ningún problema en poder estudiarlo. Creo que la página web necesita modernizarse.
Creo que señalar diferentes edificios y lugares del municipio con audioguías, yo creo que es una iniciativa que puede estar muy bien, que creemos que está muy bien. Y parece que te molesta que propongamos cosas. No lo sé. Te quiero decir, es una manera de proponer cosas. Por supuesto que hay muchísimo trabajo detrás. ¿Cómo no va a haber mucho trabajo detrás? Pero lo que proponemos es que trabajemos con ello. No sé, tampoco veo nada descabellado, ni estamos hablando de algo que vaya a sumar un importe excesivo, ni que haya que usar demasiados medios. Pero no sé, si proponemos hacer cosas y directamente lo deniegas porque dices que está sin elaborar, claro, coño, es que estamos pidiendo elaborarlo juntos, porque es lo que creemos que debemos hacer, elaborar las cosas todos juntos y todas juntas. No estamos diciendo que se tiene que hacer esto porque lo presentamos nosotros. Estamos diciendo que valoremos, que estudiemos, que miremos a ver si se puede llevar a cabo. No imponemos. No estamos acostumbrados a imponer. David, bakarrik aipatzea, edo berraipatzea, ez dago proiekturik. Aurkeztu duzun horretan ez dago proiekturik. Hori da dinoguna. Ez dago proiekturik eta adierazi dut. Planteatzen duzuna da proiektuaren azkenengo fasea. Vale? Eta guk eraginkortasunez jokatu nahi dugu. Erra gaitezke eta tartean, logikoki parte egingo zaituztegu, aurkeztuko dizuegu zertzuk landu diren eta espero ikuspegi horregaz bat egitea, edo, igual aportazioak edukiko dozu ez be, baina uste dugu lanketa potentea egin izan dugula, eta planteatzen duzuena, jorratuko da, esan bezala, azkenengo fasea da, baina proiektu gabe ezer gutxi landu daiteke. Hori da planteatzen duguna, eta zerbait planteatu horretik, jakin da gainera, jakin badakizu, David, zertan gabiltzan zuk aipatu duzu. Zuk aipatu duzu lorategi botanikoa, heldu zaizu informazioa, jauregia, Legainoko basoa, hainbat informazio badukozu. Eta tabernarien batzar horretan ere, gardenki aipatu nebazan hainbat gai, eta hainbat kontu. Orduan, informazioa eduki duzu. Eta la información siempre la tenemos. Gauzak galdetzeko aukera ere izan duzu. Eta ez dugu jaso galderarik zure partetik, Orlan, no queremos preguntar, queremos participar. Baina galdetu egiten da ere. No, nos podéis llamar y decir, estamos haciendo un proyecto para hacer los Montes de Legaño, hemos pensado estas opciones, ¿qué os parece? Y hacerlo antes de que vaya ya a comisión. Elaborar un trabajo previo, que creo que así funciona en muchas partes. Pero bueno, cada uno es libre de funcionar como quiera. Bai. Ez dakite pamenik edo gehiago egiten nahi duzuen, edo... Guk bai, ez dakite amaituko duzue. Guri gauza batzuk, ez dakit, a ber, lehenengo ja mozinoaz zentraute. Guk ez dugu txartu ikusten, eta, klaro, eskatzi mozino baten proiektu bat, bale, baina gutxiengoen gauzan alderdiz egit, zuek badakigu gehiengo absolutu dago zuela guri proiektu batzuk eskatzien mozino bidez aurkezteko, guk egiten dugu mozino bidez egiten dugu proposamenak, eta proposamen horrek izaten die lantzeko, ero eztabaidatzeko, ero orduen, proiektu bat eskatzie, etxako ebru bat digarriz, ez? Proiektu badeko zuek eta besteok ez dugu parterik hartu. Eta bez, aipatzen duzu informazio badeko gula, askotan eskatu behar dugu eta baten baino gehiago eskatu behar dugu informazio hori jasotzeko, eta kostabiteako jasotzi, eta informazio jasotzen dugu azkenien, bai, eta bestela enteratzen gara prensaz, ero bestela enteratzen gara plenu datorren nien dekretuetan zuzer agertu delako. Baina ez tozuen nahi gure parte hartzerik, eta gero azkenien zeuen nahi dozuen nengo zenduen.
ze gehiengo absolutueko zuen. Eta plenora ekarri, eta edo zer urtengo zen zuen edo zuena. Baina ez zuen nahi denporai galtzeik, ez da baidatzen bez. Bueno, bale, orduen, ez dakigu ze puntutan daro zuen plana, horlan. Eta hori holan da. Eta esan duzu informazio eskatu gendula, txostena eskatu gendula, eta egize da, baina horrarte, egize, ez? Itxe, ja maituko, ez da baidatzi ebe. Bueno, a ber, gero esan duzu, gorputzek buelta bat egosta, esan duzu nien herriz esaltzie, badakit ze zentzutan esan duzu, baina egize da gorputzek buelta bat egostela herria saltzien edo zuela. Espero dugu zentzu honien izeti bakarrik. Eta Davide izatea guk ez dugula ezagutzen bez, PNV-en proiektu hori ez dugu ezagutzen, baina badakigu hortik atzetik, udaleko langile batik kristolana ibala ja bada urte batzuk, intereseko puntuek ondo markatzen, ondo zertzen, eta hori hor dauela, oindala denpora asko. Espana zerratzen ez dut uste desagertu danik. Egon ados bebai, web horria, eta ez da zarra, ez da zarra, baina ez dala izen guztizko erakargarrize ez dala. Eta ipatzen dago mozinu bebai, rutak sortzie, adibidez, eta guk ikusten duguna da, rutak sortzie, baina garrizen ruta pilo bat dauz, emidana da rutak zaindu enbidiela. Zaindu, eta izenleke, zeintzeko erabat izenleke adibidez, ezagutzien horren jabegu edan, horretan beha doz nau. Eta, bueno, gu ados gauz eta alde boskatu dugu. Vale, mozinoren aldeko boskak. Un segundo. Bai, Carmen, parkatu. A ver, sobre la moción me parece, a ver, que no tiene un proyecto detrás, sí que es verdad, pero es una iniciativa. Y si el proyecto ya está en marcha, pienso que al final se va a acabar haciendo. Entonces, no veo tan relevante que digamos que no cuando al final se va a acabar haciendo. Para que la gente venga al pueblo, lo vea a través de internet. Entonces, es que mi voto va a ser a favor, vamos, porque es que vamos a ir a parar ahí, al final. Por mucho que ahora digamos que no. Un segundo. Aldeko boskak. Lau, EH Bildu, Podemos eta PSOE. Vale, bueno, zuzena gongo gara kontrako boskak. 6, EAJ PNV, bertan bera geratzen da. Vale, amabosgarrenean galdezkeak dekoguz. Vale, eso. Bai. Bueno, lehen aipatu dugu, ez? Dekretuen inguruen zalantza batzuk edo kezka batzuk eunkezela. Eta baina etziela dekretuen neuren inguruen, baizik eta apur bat globala, ez? Eta adibidez bat da, kontratu zuzenen gaize, ez? Eta legezko izango die, eta askotan esaten dugu, baina asko begarri jaue, asko begarden hau izango zan, kontratuek irekizek izetie, deialdizek irekizek izetie, eta badakigu askotan epiek luzatzen da bezala prozesu horrek, baina gonbidapenak enlik ez, eta guk uste dugu 3 enprese gonbidapena iti ezimiko zala gutxieneko
limiti, ez? Eta kasuren baten ezinezko bazan hori, eta kontratazio zuzen bat izan biko bazan, orduen bai justifikazio bat eikie, zegaiti da, nola? Adibide batzu dauz dekretu honetan, oza, betiko da, baina badau, argitarizen kontratue, Azterlan, Maristan kontratue, Urikerren kontratue, batzuk dauz. Bai, hor, aipatziarren Josu, uretakoaren kontuarekin, arloei bai bideratu nien pixkat, hori ezinbestekotzat jotzen zala hainbat kontratu, baina zuzenean bideratzea lizitazio bidez, eta hori bat litzateke, prozesuan dabiz, hirigintzako bulego teknikoan, eta pleguak eta lantzen, aurten urtengo da plegu bidez, hori fijo. Eta gero bestetik, kompostaje plantarena, aurtengoa litzateke azkenengo kontratua, berez, komentatu izan dugu, ideia dela, bosgarren kontenedorea martxan ipintea, eta bai aipatzen da, 2021 garren urtean, espero martxan ipintea bosgarren kontenedorearen gaia, gehien jota, urte bukaera arte izango litzatekela kontu hau. Eta alegintzen ari gara, hainbat eta hainbat, baia zuzenean lizitaziora ataratzen. Beste galderarik izu? Bai, parkatu. Mikrofono saldu barik. Beste bat da, dauge onartu zen duen lantzeko presengo ziela eta diru laguntzak emateko edo arautzeko presengo ziela zozer blanko zertxo aldo lotzeko eta dekretu honetan behikusten dugu diru laguntza batzuk da orduen guztoko jakun nian nosko zabezien prest baldintza horri bat adosteko, lantzeko, salduna zen, zapuro liaunaz. Ez, diru laguntzen arira, ikusi dozu ziurrenik, gizarte kasu honetan kooperazio arloko laguntzak ez da, Josu. Egia da, eta horretan bagabiz, diru laguntza plan bat eduki behar dugula, eta hori nik uste turrengo hilabetetan lotuta edukiko dugula. Ze badakite lanketa egiten ari dela gai horretan, eta lanketa sakona, eta astiro hori martxan edukiko dugu. Helburua da urtean ja plangintza behintzat landuta izatea, eta araudi orokor bat izatea laguntzak bideratzeko. Gu suposatu jakingo duzuna, baina prest gauz plangintza horretan laguntzeko. Bai. Ikusi dugu aprileko 11. pleguen, dekretu barkatu, aprileko 11. bai. Eta da garbiketa lan osagarrien inguruko kontratuena. Da holan entzun de, moten dau lan berezi batzutarako izango dela, baina sartzen zara, eta ez da hola. Da garbiketa esternalizatzeko kontratu bat da, holan ulertzen dugu behintzat, ze gainera montanti ebe nahiko garantzitsu da, 100.000 euro dira espagara erratzen. Eta guk ezkenek izan honen inguruen ezer. Ez duguz nahiko pliego potenti direla uste dugu, eta ez duguz landu, ez duguz ikusi. Ez duguz ikusi oin arte, klaro.
ez dakit horren inguruen azalpenik gero alduzun. Bai, ez, nago zuri lurralden komentatuko dugu, Josu, aurreko urteetan izandako kontratazioak dagoz aurre ikusita, ikizue bat urteetan gabiltzala ordezkapenak eta gero azpiegitura, esoiko azpiegituretan, azken urteetan, garbiketa egiten ditugulako, zuzenean, hori guztia batuta, ematen dago kopuru gordin hori. Baina, berez, ez da berria pertsonal bat kontratatzen dela lan horiek egiteko. Pleguak badire berriak, jarraitzeko kontratazio horiek albidetzen. Baina berez ez da gai berria. Baina, hori teknikoki eta zertzuk eta landu diren eta lurralden komentatu aldoguz. Da, orduen, dekreto ikusite, zalantza da, ez dakit hartu alduzun konpromisue ez direla langileek erabaten erobestien enpresa honetara zorrogoko epe labur ertainera ez dakit. Ez guri usein hori montozko. Ez dakit... Zein, udal langileak dinozu? Bai. Udal langileek guk hitz egin dugu eta udal langileek nik uste argi dukiela eta horrela adierazita eta argi dugu jubilatu arteik udal langileak direnak gaur egun hemen mantenduko direla. Hori horrela adierazi genien langileei. Hori gure gendun, hori horrela adierazi genien langileei eta horrela izango da. Hori guk oso argi dugu. Oso argi. Hori gure gendun. Bueno, hori gure gendun ez. Gure gendun hori eta kontratu honen publikoek izetie. Eta, baina gutxienez hori. Vale. Eta horren arire bide barrinetik eta erantzun barreina moten baduzu, asko belasaia geldituko gara. Gobernu taldiek berriz partzuerguen sartzeko asmo edeko? Epe erdi labur ertainera? Horrek albidetu beharko leuke hausnarketa bat. Eta momentu honetan ez dugu hausnarketa mai gainean, beraz, ezin genezak ez ere esan. Horren arira. Hombre, ez baduzu esaten, hausnarketa egin gabe ukargi daukogu datuak behar ditugula eta datuekin jokatuko dugu, beraz, hausnarketa egin behar bada, egin beharko da eta horren arira erabakiak hartuko dire. Erabaki finkorik ezin dugu adierazi momentu honetan. Hori da gure erantzun nahi duzu. Ez, baina, zena esan ez, edo datuak behar dugu. Eta zuen datuak behar duzu ez. Hori da, horretara. Ez bada, ez da, eta orain arte ez izan da, eta horrela jarraitu alda, edo ez. Nik erantzun eman dut. Bai, baina ez duzu eseskorik esaten, orduen erantzun batzutan eseskoa espada... Ez dekogu eseskorik esan beharrik, zu nahi dozu nik hori esatea, badirudi, baina ez, nik ez dut ez bai eskorik, ez eseskorik, hausnarketa batek albidetuko guela hori. Benetan guztoko jatan, zure gautik entzutie, ez gure kompromisoa da berriz ez dela partzuergoan sartuko. Hori guztoko jatan, bai. Hori da. Benetan. Zure naia. Bai eskorik, ez eskorik, hausnarketa bat duela horrek. Niretzat behintzat argi gelditzen da horrela. Eta gero, ez dakit, hau eskatu dugu batzordien bebai, eta ikusite oin momentuen milioitik gorako 1.000 euroko remanentia dekogula, ez dakit planteatzen dan eta aztertzekotan gelditu zinen, kulturretxeko behar izanak asetzeko
1.000 euro horren onarpena ero ez, eztabaidatu zuen, pentsatu zuen ero ez. Argi dukuguna da, eta hori batzordean adierazi gendun, teknikoaren lehenbiziko beharra zala kontrolgunea albidetzea, eta hori albidetuko dugula, eta beste bi inbertsioak aurre ikusten ziranak baino diru gehiago suposatzen dutela, eta baloratuko dugula, oraindik fintxeak gelditzen dire proiektuak, eta tartean dago hausnarketak. Diru kopuruak gutxi gora bera baditugu. Eta bueno, 1.000 euro fijo izango dire, ez bada pixkat gehiago. Baina bere momentuan egin zan aire egokituaren lanketa, aurrekontuak daukaguz, eta bere momentuan ere egin zan jesarlekuak aldatzeren lanketa, eta aurrekontuak ere badaude. Orduan, horre biak geldituko lirateke pixkat beste proiektu batzun moduan, hausnarketan, oraindik ez dago ezer lotuta. Vale. Da gero, eskari bat eta galdera bat amaitzeko. Eskarize, nahiz eta bilkurak atzeratu dana dalako gaitik gero, eskertuko gendun dokumentazioa balik eta harinen igotzi. Nahiz da, badakigun, legie betetzen dala azkenengo 48 ordue horretan, horretatik kanpora jaso eskero, baina eskertuko gendun lehentsu hau jaso eskero. Eta galdetzie, ia hau izango dan, uda aurreko azkenengo bilkura edo ezoikoren bat ikusten da nero. Uztaien ziurrenik egin beharko dugu beste bilkura bat, eta bai finkatu beharko dugu segunak, lurralde botan utzuen 14an egiteko, 14 astelena, torren astelenean, eta gero antolakuntzako besteren bat egin beharko dugu, eta ez dakit hiritargo emango duen egiteko, baina aurreikuspena litzateke aldan neurrian 3 batzorde eta bilkura bat gutxienez bai egitea. Finkatu beharko dugu datak. Espera eta eserraztu bestik ez. Eskerrik asko. Besterik ez badago, bukatu itzate ematen dugu bilkura. Eskerrik asko danu. Venga, gero hartan. Arte. Agur. Bai, Agur. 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 Arte. Agur.